Arratsaldeon, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Egun handia da guretzat eta irratian lan egiten dugun guztiontzat. Gaurko egunez, 1886an, Guillermo Marconi italiarrak patente bat jaso zuen bere asmakizun batengatik. Irratiarengatik hain zuzen ere? Ez gara berriro eztabaida horretan sartuko. Zeinek sortu zuen irratia? Marconik, Teslak, Hertzek... Ados, orduan beste italiar bat aipatuko dugu. Hori da, gaurko egunez izan ere 1858an, Italian Giovanni Battista Donatik kometa bat deskubritu zuen. Gaur egun Donati izenaz ezagutzen duguna. Argazkia atera zioten, ordura arte ezinezkoa zena. Beraz, argazkian dugun kometa zaharrena da Donati. Kometa hitza latineko kometa edo kometes hitzetik dator. Hau, eraberean, antzinako greziarako latinizazio bada, eta hile luzea duen esan nahi du. Beraz, goiana kometa gara. Oh. Kometa hitzaren euskarazko lehen aipamena 1666ko Filipe Handiaren eriotzaren poeman agertzen da. Beraz, idatzita leku askotan agertzen den arren benetako kometa bat ikustea askoz zailagoa da. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noizbait gina den guernai, eta horrela bizitzen gera sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera. 19. eta 20. mendeko idazlerik garrantzitsuenetako bat, Mark Twain, Halley kometarekin jaio zen. 1835ko azaroaren 30ean, eta 1910ko apirilaren 21ean joan zen kometarekin batera. Urtebete lehenago, honako hau idatzi zuen bere autobiografian. Halley kometarekin munduratu nintzen 1835ean. Datorren urtean itzuliko da kometa, eta berarekin joatea espero dut. Eta horixe gertatu zen. 75 urtetan Halley kometa 2 aldiz ikusi zuten lurrean. Lehena 1835ean izan zen, eta bigarrena 1910ean. Urte horien artean, kometa Merkurio eta Artizarraren artean egon zen, eta ondoren eguzkitik ahalik eta gehien urrundu zen berriro agurtu gintuen arte. Hain zuzen ere, Mark Twain idazleak gure artean bizi izan zen denbora hartu zen kometak bidaia hori egiteko. Eta kometan zerua ikusgai zela, 1910ko apirilaren 21ean, bihotzeko baten ondorioz zendu zen idazlea. Berak iragarri zuen bezalaxe. Old footprints that I left in the loan when I spied on you. Eskerrak idazleek kometek baino arrasto luzeagoa guztan duten. Mark Twainek behintzat hori egin zuen. Edo Adela Zamudiok gaurko egunez jaio zen Boliviar idazlea, Boliviako feminismoaren aitzindaria eta poesia zein narratiba generoak landu zituena. Kotxabanbaren heraldorako artikuluak idazten zituen, bere ideia aurrerako azalduz. Adibidetzat, ardezagun gizon jaiotzea poema. Emakume argi batek hauteskundeetan ez du bozkatzen, baina sinadura bakar batekin ergelenak bozka eman dezake, gizona delako. Para mover la tierra, los hombres y sobrevivir. Para curar mi corazón, a la mente dejarla fluir. Para el espíritu elevar y dejarlo llegar al fin. Yo no nací sin causa. Yo no nací sin fe. Boliviako biztanleriaren sektore garrantzitsuetan nagusi zen pentsamendu kontserbadorea zela eta asko ez zuten Zamudioren poesia ulertu, edo ez ulertzearen plantak egin zituzten. Emakumeen askapenaz hitz egiteko zailtasunak izan arren, Adela Zamudiok erronka botazion bere ideia iraultzaileak ulertzen ez zituen gizarteari, batzuetan beste kolore bateko poemak idazten zituen. Musukatu bere gorputza zirrikitu guztiak zeharkatuz. Ezagutu zure ezpainekin arropak ikusten uzten ez duena. Adelak literatura erotikoa ederki menderatzen zuen, I put a spell on you. Because you're mine. You better stop the things you do.
I tell you I ain't lying. Oh no, I put a spell on you. Giro erotiko honetan gaudenez, gaurko egunez 1974an Emanuel filma erotikoa estreinatu zuten. Hego Euskal Herrian garai hartan agintean zegoen Espainiar frankismoaren zentsuraren ondorioz, filma erakustea debekatua zegoen. Eta horrexegatik, jende ugari Ipar Euskal Herriko zinema aretoetara joan zen ikustera. Iparraldera joango dira beste asko asteburu honetan, baina beste arrazoi batengatik mintza eguna ospatuko baitute igandean Hendaian euskaltzaleen topaguneak antolatuta. Berezia izango da urtengoa. Euskaltzaleen topaguneak eta Euskal Gorrak Federazioak pilotaje bat jarri dute martxan pertsona gor eta entzumen urritasuna duten pertsonek euskara praktikatu dezaten. Mintza egunean zeinu hizkuntzako interpreteak han izango dira. Eta hau guztia, Kike Amonarrize kontatuko digu gaur. Golarria, hey, golarria, golarria, Baina, beste gauza batzuk ere baditugu, Jon Buesak Eusko Alderdi Jeltzaleko Arabako bozera maileoiak duela 56 urte desagertutako eskultura erromatar bat itzuli du. Dirudienez, ez zegoen galduta, berak zuen, horren arira historiako arte lapurreta handietaz zariko garazuekin. Van Gogh, Degas, Cézanne, lapurreta batzuek fikzio hutsa dirudite. Eta artelanak batzuetan Buesarenak bezala etxera itzultzen dira. Eta osteguna da, beraz badakizue. Arte eszenikoen agenda prestatu dut. Eta nire Arriola aktorea etorriko da kafe hartzera. Izue, ze kontatuko dizuegu, ekainak biditu gaur eta osteguna da, gauza asko zuekin elkarbanatzeko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Ikusentzuleok, zuekin gaur gauean abentura batean murgildu eta ilunpetan errepietako argiak ikusiz lokartuko den emakumea Oiana Maritorenaken, arratsaldeon! Arratsaldeon! Zuekin jaun Andreok, Oianak autobusuri hartu arte, haren bizkarzain lanak egingo dituen eta ondoren plana birsortu beharko duen emakumea. Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta hori dena galduko duena, izketan ari zaizuen, Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 412 du, arratsaldeak 4 eta 9 minutu, ekainak 2 besterik ez, gu hemen 3 gara, laizter 4 izango gara, iaia gure saioaren zenbakiko zifra guztiak ere baditu ordezkatuta mai honetan, baina tira ere zenbakin kontuak dira. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Well, the truth, it fell so heavy, like a hammer through the room, that I could... Pentsa Raila Montanen ahotxe nostalgiko eta malenkoniatsu honek agerraldia egin eta zerua ere lainotu da, eta gure estudian batean argia ere hauzi da, eta ilundu du dena, ze ahotxe darra dauken gizan honek. That you never saw the signs, that you never... Ba, Raila Montan zapalduz kontatuko dizkizu. Egu gure maite dutak, Oiana Maritoren egen bez, zein da zure maite duta? Ez duzu prest? Nik baino gehiago ditut. Bai, ez prestatu. Bueno, prestatu dut. Aurreko egunean justu sentitu nuen, eta esan nuen, hau osteguneko maite duta. Nik txikitan marrazketako eskola jasotzen dituen Catalina de Erauso izeneko arte eskolan, edo dena delakoan Donostian. Eta aurreko egunean ondoti pasan nintzen, eta usaia, maite dut, pintura usai hori uste dut oleoarekin marrazten ari zirela, ateak irikia zeuzkaten, eta batean izan zen hortik pasa, eta usai horrek eraman ninduen nire haurtzarora, bertan pasatzen dituen orduetara, eta gogoratzen dut, gaur gaina hitzein dugu nire txakurrari buruz, nire txakur gaixuak motz izena zuen, eta gaixotasun asko izan zituen, eta bere kuadrotxo bat ere marraztu nuen. Ez oso ondo, oso marrazkilari hona izan, baina gogoratzen dut ze kariñorekin egin nuen, eta ze kariñoarekin egin nion nire aitari zaldien kuadro bat, nire aitak oso maite dituelako zaldiak, eta maite dut usai hori, pintura usai hori, eta batez ere horrek nola eramaten zaituen, edo nola eramaten hauen ni behintzat, beste momentu batzuetara. Your tears, they fell so hot upon my shirt. Polita. Nik badut gaur errepikatutako maite dut bat. Horrek balio du? Bai, tarteka gogorarazi behar dira, maite ditugun gauzak. Batez ere maite amodio konstanteak badira. Badut maite dut bat, eta maite dut ez bat. Maite dut errepikatu da, baina konturatu naiz berriro, tontakeria bada, baina ura eskutatik edatea zenbat maite dudan. Batez ere hori menditik iritsi edo erdizarituta, aurpegi garbitu, eskuapxe garbitu, eta ura horre eskuartean egiten den espazio txontan edatea ikaragarri gustatzen zaida. Eta inoiz kontatu dut, baina gaur berriro konturatu naiz eta berriro kontatu nahi nizuen. Beste maite dut baduta originalagoa, hausaz eta bapatean konturatuta, aspaldi ez duzu lagun honekin hitz egin, eta deitu egingo diot. Menditik bera nion dola, eta arnasa berreskuratuta, deitu diot, eta laguna Iruñakoa da, baina Madrilen bizi da, eta gutxitan ikusten dugu elkar, hitz egin tarteka bai. Eta, kasualitatea Iruñara etorri naiz asteburuan, tren merki bat ikusi nun, eta badkizu telelanaren kontu hauek, eta aitzaki txiki batekin da, eskapatu naiz da. Izu bihar ni nahiko libre nago, ekainean, ez daukat, ia iuntze libreri, baina bihar da. Bale, Tolosara joango naiz, afalduko duguta. Bapatean mantulatu dugu afaria eta poza mandize, denbora luzea da, ez dugula elkarri ikusi, eta pentsaba kasualitatez deitu izan Espanio, kasu beraretzen konturatuko, gertu zegoela, eta azken nuen afalduko. Baina giro gozo honetan badut maite dut ez bat, nahiko itxusia gainera atzo Jon Ordóñez berriako kazetariak, berriako kideak, bere Twitter kontuan jakinarazi zigun, gizakerretik inkesta bat egiteko ditu ziotela, han pare bat izan ziotela Ordiziako udalak eskatu ziela inkesta hori, eta honek pentsatu galderen tenoreagatik eta koloreagatik, adurezen arro Ordiziako alkatea autokritikatik dabil eta nahi du bizilagunen, herritarren hain erosoak ez diren galderak egin eta jakin, akaso euren jardunean autokritika behar dutela. Eta galderak hasi xamarrak zirela eta orokorrean udalaren lana eztabaidan jartzeko modukoak. Honek zintzo erantzun zituen, baina gero zinegotzi batekin eta alkaterekin berarekin hitz egin da, konturatu zen Ordiziako udala gizakerri ez diola, inkestarik enkargatu. Eta larria da gaia, ez da izango, gizakerren buru Eusko Alderdi Jeltzaleko kidoi bat dagoenean, gizakerri enkargatu idizkiogunean Euskal edabide publikoetako inkesta politiko eta asko, eta azken urteetan soziologiak eta politologiak erakutsi dutenean inkestek eragin zuzena dutela herriaren bozkan, eta larria iruditu zait, askotan eztabaidatu izan dira, horrelako inkestek bideratu nahi izaten dituztela Espainiar estatuan esaterako, bozen norantzak eta
bueno, gure herriak askotan Suitzaren edo Petit Suiz bat izan nahi duen horretan, badirudi herrialde alpinoaren gaitzak ere badituela eta, bueno, osasun demokratikorako akaso hau ere berrikusi beharko dugula. Ez dut maite horrelako kontuak jakitea. Eta bide batez eskerrik asko berriako lankide esango dugu Jon Ordoñezi horrelako gauzak ere elkarbanatzeagatik eta ezagutu behar direlako, orduztik ordiziar askok esan dute eurek ere jaso zutela dei hori eta bertsioa berdina da, ordiziak udalak ustez enkargatutako lana zela. Baina kantu honetan bezala grafiti botako dugu, gaurko maite dut ez honen gainetik, ze Goiurik maite duta dauka, baietz? Bai, gaurkoa maite duta da. Azken asteetan, hilabeteetan, ibili naiz horrela pixka bat, autoestimu arazoekin, ez? Eta orduan nire lagun batekin hizketan, eta hoi kontatzen nion, eta ondik datorren, ez? Nire pentsamendu hori askotan toksikoa dena, eta, zer gertatu da azken asteetan, azken hilabeteetan, eta, horretaz ari ginen. Eta, batean atzo jaso nuen mezu bat, eta jartzen zuen, mima zaitzatela. Eta ordua hartu zidan, hemen Tolosan, horrela aurpegiko masajeak, eta horrela garbiketak egiten dituzten zentro batean, eta ara jo naiz gaur, zen ere lagunak ordua hartu zidan ara juteko, eta oso opari polita izan da, eta oso gustora egon naiz. Haze laguna. Bide lagun izan nahi du. Eta just aurkez genezake, baina entzuleak ez du behar, Kike Amonarriz nor den azaltzea, eta dagoeneko lehenengo bisita ez duen, ez, gure bigarren kafearen laborategi hontara, zuzenean ari ere maite duta galdetuko diogu. Kike Amonarriz, arratsaldeon, zeindek, ire maite duta? Nere maite duta, begira, atzo iluntzean, bilobei estualdi, goxo bat eta estu bat ematea. Atxo nahi zateak bizitzan, nola aldatzen duen, eh? Bai, asko, baita abizen ere, orain atxo narriz naiz. Txaloek bidertzean entzat ziren, baina izan zitezkeen Kike Amonarriz entzat ere. 4:18 minutu, gaurko saioa abiatzeko moduan ere bagara. Baina hau etzen jarri nahi nuen audio, hau bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Izpilu parean, arro irrie itean. Eme oldarkorretan egarrari, beldurrik ez dioten gizonetan. Karminezko espainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren, erantzunetan. Probatu ez duenak ez omen daki zer den hau. Alaxe jakin dugu eta pentsatu dugu, tira, noizbait entzun ditu horrelako esaldiak eta dena probatu beharrik ez dago ere. Hau probatu egin behar da, aurkeztu behar dizugun hau, probatu egin behar da, ze probatzeko modukoa. Mintzeguna badator eta tira, kontatu digute, 30 urte betetzear direla Donostiako Bagera Euskaltzaleen elkarteak lehen mintzalagun taldeak martxan jarri zituenetik eta gaur egun 6.000 gora. Eta elkartzen dira Euskal Herri osoan, hainbat txokotan, euskarazko mintza praktikak egiteko. Oianak barre egiten du. Konta iguzu, Oianak, zergatik egiten duzu barre? Uste dut, bezakit gauza bera izango den, baina 25. urte urrena ospatu zenean, Santelmon,
elkarrekin egon ginen Kik eta Biok nik sketch bat egin nuen, nik Bagerarekin gauza asko egin ditu, Neraita mintzalaguneko kidetako bat da. Ez dakit hortik edo beste zerbait zan. Bueno, bez, gogoratu nizalako, orain dela 30 urte, Bagerak sortu zuela, eta oiano behar bada etzenan, baina egia da gero, bai, nik Bagerarekin harreman handia dut, bai. Baina, oiana existitzen, duela 30 urte. Bai. Txintxua, bai. Bai. 6.000-tik gora, 1.000 inguru aritzen dira sareetan, eta azken urteetan sarea izan da, momentu batzuetan elkartzen jarraitzeko aukera eman diguna. Haunditu da parte hartzea, baina aurrez aurre ikusteko eta hori guztia ospatzeko moduan, izango da mintza eguna Hendaian. Ekainaren 5ean, egun polita gainera, oso egun polita de ekainaren 5, ze batzuk 30 piku beteko ditugu. 30 gutxi ezen ja. Eta bertan ezingo egon, baina plana Kiki Amonarriz ikaragarria da, programa itzela, eta batez ere uste dut jende askoren gogoa elkartzeko, eta oraindik ere aurrez aurreko hori balioan jartzeko momentuetan bagarelako, ez? Bai, gainera, mintzalagunekin hori gertatu da, ez? COVID atorri zen, eta batean mintzalaguna ezer balima zen, elkartzea zen, biltzea, tabernetan, kalean, mendibuelta bat emateko, eta batean, COVID-aren ondorioz, guzti hori eten egin behar izan zen, egia da, jende asko jarritu zuela elkartzen eta telematikoki edo telefonoz eta hainbat modu erabiliz, eta urten berriro ere elkartzeko aukera izango da, eta duela 30 urte sortu zen Donostian, lehenengo aldiz egingo da Hendaian eta Iparraldean, eta gainera badago gogoa Iparraldean ere ekimen hau beste leku batzuetara zabaltzeko, eta izango da denbora baten ondoren berriro ere elkartzeko, urte hasieran esaten genuen bezala euskararekin kaleak hartzeko beste modu bat, festa giroan, Hendaian, Euskal Herri osoko mintzalagunak elkartuko dira, eta bertaratu nahi duen euskaltzale oro ere gonbidatu da, noski. Euskaltzalen topagunetik bestelako jardun asmo eta plan pila ere aztertuko ditugu Kiki Amonarrizekin, tartean iparraldeko topaguneare osatu dela, eta horren inguruan ere ariko gara, baina Hendaian igandean gertatuko den horren inguruan ere aritu beharko dugu. Ze hemen programak proposatu dugu 12etan ongietorri ekitaldia txistulariekin eta Gaztelu Zahar abesbatzarekin. Aperitifa, aboso mugaz bestalekoa. Hori, ongietorria emateko, aperitifa behar da, ez? Behar da bezala. Hendaia ezagutzeko bisita gidatuak. Oso ederra iruditu zait. Bai, eta egin kontu gainera mintzalagunek askotan, binaka biltzen dira, edo irunaka, baina ezaten dira bestelako jarduera batzuk ere, ez? Eta, iruditu zitzagun ere, hau interesanta izan zitekela, eta Hendaiako adizkidek, horixe prestatu dute, eta modu bada, entzuteko, hitz egiteko, ezagutzeko, eta jende askorentzat gainera, egin kontu Euskal Herri osotik etorriko dela jendea, Hendaia nik uste baduela zer ikusia, zer ezagutua, eta aukera hori ere izango da. Eta beraz, naiz eta mintzalagunetan ez egon eta ez parte hartu, interesatuak balin bazurete, infiltratu zaitezte. Mendikate honek lotuta Gorkak esan digu, olako planak eharrak, ikusi non kritika, ez da zeri buruzkoa den, kritika... Bai, zeakoa, inkesten asuntoarena. Barkatu, atzeragoko mezuak dira. Jarri du, ni mintzalaguna izan nintzen. Bera mintzalagun izan zela, Jon Lizek esan duzu, Kiki ikusten, dagoeneko ikusten duzu Kike, eta mila kontu. Goiure, hendik tekateklako saioaren berri izateko, zain nago. Erantzun diet. Bai, den erantzun da dago, ez da? Txatean ari naiz, bai. Txatean ari zara, oso ondo. Gorka mintzalaguna izan zen, beste asko ere izan diren bezalaxe, eta eurentzako festa bada, baina esango nuke gainontzeko entzate ere bai, Kike. Eta eskertza bat ere bada, nik uste dut mintzalagunen egitasmoa, oso egitasmoa beratza da, egin kontu hau sortu zenean, eta Bagerak zergatik sortu zuen gogoratzen bali badugu izan zen, jende asko pasatzen zelako euskaltegietatik, eta gero ez zeukalako nun praktikatua, eta ezagutzen dugu jende asko euskaltegietatik pasa praktikatu ez berriro atzea, berriro euskaltegira aurreko maila berberera, eta nik uste horre gainera frustrazioa sortzen duela, eta metodo honen bidez, dakizun hori praktikatu dezakezu, baita ere
beste maila bateko ekinbideak eta egitasmoak egin, eta gainera gero polita izan da, ze hasiera hartako muin horretatik gero bestelako aukera batzuk ere sortu dira, ez? Guraso laguna sortu dira. Bakarrik, umeak jaso aurretik aukera zeukatenak, elkartuko gara hor, eta gainera, guraso lagunek ere balio izan dute esate baterako, aurren aurrean, heldu egitasmoan esaten genuena, ez? Zuek praktikatu, baina gainera, gero horrek balioko du aurren aurrean zaudetenean ere gurasoen artean euskaraz egiteko, ez? Edo guain hasi dira ere itanoa praktikatzeko sistemarekin. Nik uste metodo honek aukera asko ematen dituela, eta honek ekarri du, pandemia aurretik 8.000 lagunetara iritsita geunden, COVID-ak baina, espero dugu, igandeko berrirore bultzada horrekin, eta, ematen du giro ere lasaitzen ari dela, eta heldu den ikasturtean, jende gehiago animatuko zaigula, eta berrirore iritsiko garela aurreko kopuruetara. Endaian bertsolariak izango dira, bazkaria, aipatu ditu Kika Monarrizek gurasoak eta aurrak, eta gero kontatuko digu zein garrantzitsua den normalizazioaren ikuspegitik aurrean ere gurasoek euskaraz egitea eta hizkuntza eredua egitea, baina aurren txokoa izango da arratsaldeko 4etan, hainbat adintartetako aurrek esperimentazio eta sormenerako aukera izango dute bazkal ondorenean, eta beraz, plan familiarra egiteko moduko ere bada, igandekoa. 4 eta 4 eskerremate ekitaldia eta munduko mintzalagunekin topaketa. Hortxe izango da, nolabait esatearren Kike arratsaldean eskerremate eta ospakizun honen muina edo, ezta? Hori da, eta gero hori eskerremate hori amaitzen denean eta berrirore dantzara, ze, hitz egitea ondo dago, baina, dantza egitea ere bai, festa giroa ere bai, eta hori izango dugu erromeria, imuntzo eta belokirekin. Beraz, hori, nik uste dute mintzalagunak ez izan, giro ona dastatu nahi duenak eta igandean bestelako planik ez duenarentzat, plan ederra dagoela Endaian. Eta lehen aipatu dut interesgarri iruditu zaila dela Endaiaren inguruko bisita gidatu hori, ze oso ez ezaguna den herri bat dela esango nuke Endaia, alegia, euskaldun horak ezagutzen du, edo askok Endaiako hondartza inguru hori, kasinoa, akaso Gazteluzar frontoiaren inguruan gazte hauek, gaztetxea, eta orain kontzertuak eta kulture egitasmoak gauzatzeko ere osatu duten eraikin berria eta bar, baina Endaiak sekretu pila dauzka, Endaiako erlaitzetik barrena, han mendimuinuetan eta dauden etxeetan, historia zorragarria daude, eta uste dut asko ezaguna direla, eta aukera gongo dela horiek ere ezagutzeko. Baita, kontu hori, muga izanak ere zer ekarri duen, eta gaur egun ere zer suposatzen duen, ez? Historia asko, denok daukagu gogoan ere Hitler Frankorekin bildu zeneko momentura, baina gertuagoko irudiak ere baditugu, Bidasoa ibaian gertatu diren gertaera lasgarriak azkemola hontan, badakigu Endaian entzungo duzula frantsesa, baina entzungo duzula gaztelania, entzungo duzula euskera, segurazki entzungo dituzula bestelako hizkuntza batzuk ere. Esango nuke neurri batian Endaia badela gure Andorra txipia, naiz eta independentzia izan. Hey, etorri gaitu! Hori entzungo duzu arratsaldean, baina hobezenukete zuek bertan izan eta etorri gaitun kantatu alizatea eta esatea gu ere hemen izan gara. Beraz, ekainaren 5ean igande honetan mintza eguna Endaian eta bertan eguerdiko 12etatik, ongitorri ekitalditik arratsaldeko 5etan izango den Imuntzo eta Belokiren erromerira bitarte, plan mordoa eta hortik aurrera nahi duena antola dadila. Eta ordutegia motz geratzen zaionari, muga inguruan egoteak hori du ona, muga pasata Hondarribian akaso beste ordutegi batikin ere ibilial izango duela. Ikiukua jaja, ilargian gauerdian. Aipatu dut lehen Kike, Euskaltzanen topagunetik egitasmo baina beste hainbat eginkizun, proiektu, ospatu beharreko kontu eta ospatuko direnak eta gertatuko direnak ere badituzuela. Eta horren artean, aipatu dut lehenago ere ez, azken batzar nagusien iparraldeko topagunea osatu zutela, bertako 6 elkarteekin, eta hori bada, ospatzeko moduko berria ere. Bai,
Topagune sortu genuenetik beti izan dugu harremana iparraldeko elkartekin, iparraldeko jendearekin, oso aintzat hartu ditugu gainean goiritziak, hango egoera eta barrez. Baina hori ez genuen nolabait esateko gure egituran barneratuta. Eta orain dela urte terdi edo, hasi ginen ja, esango nuke Euskaraldiaren antolaketarekin batera eta Euskal Konfederazioarekin antolatu genuen, hor talde trinko bat izan dugu lankide, eta Euskaraldiaren antolaketa gaina ekarri zuen, esango nuke, jauzi handi xamar bat, ez? Hainbat herrietan badaude elkarteak eta horrelako kulturtaldeak, baina horrek ekarri zuen zabalpen handi bat. Eta egoera hura ikusirik, esango no, Jontxo, hau, bi gauza bat iparraldeko sinergia eta indar sozial hau saretu behar dugu. Eta orduan bilera baten genuen, Arbonan, 8-9 elkarterekin, eta bereiek handik, bi proposamen intzizkiduten, bat argi ikusten zutela, saretu behar zutela, bereien artean, eta ikusten zutela ere nazio mailako sare horretan parte hartu behar zutela. Eta orduan, izan da urte, esango nuke, nahiko intensoa, maila horretan, gauzak egin, eta bilerak, eta harremanak, batekin eta bestearekin, eta horren ondorioa izan da, aurretik, justu, Hendaiako mintzaian Euskal Elkartea zen, topagunean zegoen iparraldeko elkarte bakarra, bazkide bakarra, momentuetan beste bost sartu dira Baionako Biltxoko, Biarritzeko mintzalasai, Hendaiakoa bazegoen mintzaiak, eta gero Larresoro, sartu da Amikuzeko Zabalik elkarteare, eta Isturitzeko Artetxea taldea orduan. Eta gero baditugu harremanak beste 5-6 elkarterekin, oso interesatuak direnak, eta hori antolatzen ari gara momentu honetan. Batetik nahiko genuke Euskaraldiaren antolaketari, zerillo egiten diogunen iparraldea, urrengo Euskaraldiaren antolaketa ere baliatu iparraldeko egitura hori sendotzeko eta abian jartzeko hainbat ekimen batera. Hain zuzen ikusi dugulako hegoaldean bezala, COVID-ak asko apaldu duela mugimendu soziala, gure egiturak ere ahuldu egin direla, gure arteko harremanak sendotzea ezinbestekoa dela, eta hori bai iparralde barruan, baina baita iparra eta ego. Eta askotan esan izan dugun bezala, egoak ere iparra behar du. Eta iparraren presentzia hori ezinbestekoa da, gure proposamenetan, gure diskursoetan, gure egiteko molde eta maneretan ere ikuspegi nazional hori txertatzeko. Zalantzarik gabe, beharrezkoa dira, egoarentzat iparraldea beharrezkoa da, Euskaltzaleen topagunarentzako garrantzi handia badute, adintarte guzti, baina bereziki gazteek, nerabek, aisialdiari begira ere, Euskarak behar duen presentzia berma dezaten beharrezkoa diren mugimenduiek, eta hortik ere, iparraldean sortu da, aisialdi elkarteek edo sortu dute Kuku Leixi Federazioa, topagune barruan. Hori Euskal Herriko Federazioa da. Euskal Herriko Federazioa da, eta hau sortu zen, justu ere, COVID-ak eragindako behar batetik. Horituko zarete, lehen itxialdia gertatu, martxo bukaeran edo etxealdian sartu ginean, orduan Euskal Herri osoko elkarteak eta aisialdi taldeak ari ziren udalekuak antolatzen, hasi ziren, baina inork etzekin udalekuak antolatu izango ziren, ze gertatzen zen, eta orduan horrek sortu zuen nolako nora ez bat, eta ikusi genuen badenok batera erantzun batetik interlokuzio bat sortu behar genuela, horren inguruan, eta gero erantzun ahalik eta zabalena, baina ahalik eta amankomunena ere sortu behar genuela, eta ze premiak oso antzekoak ziren. Eta behar horretatik ikusi zen aurrera pauso berri batzuk emateko aukera zegoela eta behar ere baita. Orduan, Euskara elkarteen artean aisialdia lantzen duten elkarteek sortu dute federazio bat. Egin kontu, orain dela urte batzuk, tokiko komunikabideek tokikom sortu zuten bezala, zango nuke, eta haien normalean bakoitza bere herriko elkartearen arrimuan sortu zen, eta batzuk jarraitzen zuten elkartetako parte izaten, beste batzuk independenteagoak, kasu honetan, hau sortu duten elkarte guztiak momentuetan topaguneko bazkide dira, baino asmoa litzateke, hoiek trinkotu, jarduera berriak asmatu, udalekuen antolaketa bateratu bat ere aurrera eraman,
bestelako aisialdi proposamen batzuk sortu, eta gero horrelako esango nuke euskerazko aisialdirik ez dagoen lekuetan ere, berau sortzeko urratsak ematea. Eta iruditzen zeu alde horretatik, euskararen biziberritzerako giltzarria den esparru bati erantzuten diola, eta esparru hori egituratzeak ere sekulako garrantzia duela, ez? Lehen ere ipatu duzu Kike Euskaraldia badator, nola baita esatearen? Uda joango zaigu kontura. Uda joango zaigu konturatzerako. Begira, euria hasi du, euriari du. Bai, hori bagenekien. Ez? Euria zetorrela? Hor ikusia zegoen. Bai, eta, azaroaren 18-tik abenduaren 2 Euskarari izango dugu ere, badakigu. Orduan segiru izango den, ezin jakin oraindik gain besterako garapenare ez du lortu eguraldiaren aurreikuspenekin, tenporek ere halako aurrerapena ez digute ematen, baina tira, Euskaraldia badator, hainurrun ez dago, batez ere hor lanean dihartu zuen ontzako, uste dute biharamunen ikusten duzuela dagoeneko. Bai, eta ja hasita dago Euskaraldi batzordeen antolaketa herrietan, eta ja mugimendua hasita dago. Egin kontu, aurten korrikak eta Euskaraldiak urte berean koinziditu dutela, eta urte hasieran esan nuen bezala, 2022 Euskararen urtea, Euskarak berriro kaleak hartzeko urtea izatea nahi genuela. Korrika antolatzen ere, herri batzordek eta lan handia indute, korrika amaitu da, demora tarte txiki bat utzi genuen, jendeak ere arnaz hartzeko, baina orain ja antolatzen hasita gauden, noski, herri-zarri, auzoz auzo, 3. Euskaraldia. Jendeak arnaz hartzeko denbora uste ondo dago, baina uste du jendeak arnaz gehiagire etzuela behar, gogo gehiago bagenuela arnaz estuan ibiltzeko, eta korrikaren iaia ajetik izan herri urrats, kilometroak, eta bestelako festen giroan murgiltzera, ibialdira, eta Euskaraldia badator, uste dut jendeak bazuela behar pixkat, aipatu duzun itzali xamar zegoen Euskal Zaletasunaren ageriko ekitaldi hauetan, ez? Bai, beharra bazegoela baina ikusten genuen ere bazegoela esango genuke ohitura galtze bat ere. Eta muskula ere egin behar da. Eta orduan, ikusten genuen, jendean nahi du, baina bestaldera ikusten genuen, jendean motelduta ere badago, gure, kostatzen ari zaigu berriro arrankatzea, ez? Eta egia da, korrikaren hasiera eta korrikaren bilekara eta bukara guztia izan dela horrelako energia txute ikeragarri bat, eta horrek ere, sekulako, zango nuke, lasaitu eman digula, sekulako motivazioa ekarri duela, gero ikusi dugu gaina, Euskaren inguruko bestelako ekitaldietan, bai herri urratzen, bai bilaldian, bai Nafarroako edo Donostiako manifestazioetan ere. Badagoela berriro ere aktibazio sozial handi bat, eta espero dugu, Euskaraldiak ere ekarriko duela aktibazio sozial hori eragitea, eta ez bakarrik aktibatzea, baizik eta hizkuntza ohituren aldaketan ere eragitea, eta era guztietako entitateetan, arigunen bidez ere, euskararen erabilerarako dinamika berriak sortzea. Eta Kike Amonarriz agurtu horretik badugu oraindik landu beharreko. Gai bat zaipatu duzen aktibazio soziala ere beharrezkoa dela, bazegoela hor, azken urte hauek ere sortu duten galera bat. Eta horri helduta Euskal Herriko Unibertsitateko da ikastaro bat ere abian da, edo abian izango da, aktibazio sozialaz. Bai, iaz bat antolatu genuen, gai honen inguruan, eta gira da oso harrera ona izan zuen, eta han parte hartutako jendeak eta eskatu zigun ari jarraitzeko, jarripen emateko. Iaz antolatu genuena izan zen gehiago ikuspegi teoriko praktikoak bildu zituena, eta horrelakoetan beti gelditzen da, baina gero zerin gauza praktikoak ia esango nuke jendeak ere errezetak eskatzen dituela. Eta kasu honetan egin duguna da fokoa pixkat atera, esango genuke euskalgintzatik atera, eta kanpotik zer nolako esperientziak bildu genitzaken edo elkartu, eta jendeak eskatu diguna da zuen mugimenduetatik zer
sugeritzen diozu euskalgintzari. Edo zuei zer joan zaizu ondo, eta zer iruditzen zaizue interesante izan daitekeela euskalgintzareza. Eta alde horretatik, ekainaren 27 eta 28 izango da, matrikula zabalik dago, eta hor izango ditugu esate baterako Maialen Sobrinok aipatuko dizkigu munduko esperientzietan, bestelako hizkuntza komunitatetan, ze esperientzia interesgarri izan diren, ez? Gero etorriko da, Kindeptaseko ordezkaria, eta hau da Galesen hizkuntza aktivismoan, dabilen erakundea, eta hango ordezkari batek, bereziki Galesko ikuspegi emango digu, eta gero eskatu diegu bai mugimendu feministan daudenak, LGTB mugimenduan daudenak, mugimendu ekologistan daudenak, beraien analizietatik edo bereik analizatu ezatela, beraien mugimenduetan, zer funtzionatu duen, aktivismo sozialari begira zer mugitu duen jendea, zer metodo funtzionatu duen, eta hoien analizia eskaintzea euskalgintzari. Eta gero, etxe barruko 3 esperientzia ekarriko ditugu, beraiek ere, beren esperientzia konta diezaguten, ez? Batetik Iruñeko laba sortu berriarena, errenteriko laua izetara elkarteak egin berri duen hausnarketa prozesua, eta azkenik tokikomek ere, tokiko prentsaren ingurutik, azkenengo urte hauetan izandako esperientzia ere partekatuko dugu, gurekin. Oso interesgarri izango da. Eta hori guztia martxan jartzeko indar asko beharra, eta Kike Monarrizek badu oraindik indar hori, eta lantalde sendoa ere, bai, noski? Bai, gaztea gara, karrera bukatu berria, zerreko. Esperientzia pilatzeko onak izango dira urte hauek, eta... Bai, horrein egiten ez badugu, noiz egingo dugu. Kantu honek dion bezalaxe, etzidamu. Akaso, baina etzidamu berandu izaten da askotan gozak egiten hasteko. Kike Monarriz eskertzen dizu, bigarren kaferako bidaia hau. Bidaia zuzen hau, ze aurrekoan egintzen dituen, kilometro asko etxetik ona iristeko. Bai, nahi gabere, baina, bai. Pentsi izango dira, kilometro zazpiru metro lerro zuzenean, Kike Monarrizen etxetik gure laborategira, honek egin zituen 50 bat. Donostiaraino joan, antxe, bai. Turismo pixkat, oixe, bai. Eta bidean, somatu, zein den euskararen erabilera, nola dagoen aktibazio soziala, eta estelakoak. Kike Monarriz, placer bat, berandu baino lehen urrengo kafea hartuko dugu elkarrekin, zuek ez duzu etxedenik hartzen, eta beti dago zer kontatu euskaltzaleen topagunaren ekintzen artean, beraz, eskerrik asko eta ingo dugu, itzordu berri. Eskerrik asko zuei, Goiuri, Inigo, Oiana, eta nahi duzuen arte. Zaindu. Aio. Etzidamu, kokinkeri akfili. Etzidamu, eldua izanen niz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Fisika ikuspegitik, guzti zuzena ez den esaera batek dio, urak dakarrena, urak daroa. Ñabarduratxo bat da, uraren indar potentzial eta zinetikoa zentral hidroelektrikoetan gorputzez transmititu eta eraldatzen dela. Goienerrek badu egitura minia hidraulikoei dagokien hidrotipi izeneko proiektu lerro bat, Maite Alonsok dakarrena gurean hizketagai. Ñabardurarik merezi duten elementuak toksikotasun maila duten horiek izan daitezke. Gogoetarako lurra egon badagoelako, Alaitz Rekondo Zidetek erakundeko ikerladia dugu gurean, gainera, hauxe du trilogia osatzeko falta zaion alea. Letra txikia irakurtzen fina den bat izango dugula esan ezkero, badakizue Daniel Eserri Ugarte izango dugula irakurgai gomendioekin. Ñabarduraz betetako saioa dator gelditu makinaken 31. Astera goaz.
jada entzungo duzue Gelditu Makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Zenbatuta 8 diren arren, patrikan lausos besteik ez. Puzle txikitu bateko piezak, elkarartzen ez duen zeru bat. Txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezake. Bigarren eskuko. Oraintxe izango dizugu gure liburu zozketari buruz, baina Gorkak esan digu, hemen euririk ez. Gorka, non zaude? Zer? Barkatzeko, nik esan dudala, gaur euriari duela eta ez Tolosan bai. Bueno, ez dakigu Tolosan bakarrik ez duariko, Euskal Herriko ze beste txokotan ze giro daukazuen, baina egia da Tolosan goiti bera. Kaso barnek aldeti baldin badator, Hernanira idatzi duenetik, 10 minutu pasa dira, iristeari izango da Gorka. Gorka gian ez dago Hernanen. Eta, esaterako, John Liz antzuelan baldin bada, bai? Han barrutik etorrita dagoeneko euritan izango dira. Ernio bustita. Adarra oraindik ez. Izan, liburu zarren peskiza, izan ala ez izan. Javier Muguruza, jaio izan ezpalitz sortu beharko litzateke, kantu hau bakarrik sortzeko. Eta beste kantu eder asko, baina. Baina hau bereziki. Zegon. Liburua. Gora Javier. Zerk behar du gaur izan. Javier eta Mikel Azpiroz pianoan, eta Javier bera akordearekin. Esango nuke bi akorda biltzala, beste inorren beharri gabe. Goiuri, liburua dauzkagula? Bai. Astelenan jakingo du norden irabazlea? Hori da, bai. Zer oiana? Ez hori ondo, ze ondo. Jakingo dugula. Zozketan parte hartu nahi duzu? Bai, baina ez dakiz zein behar deten, zuk esango diazu? Bueno, bai, badaki, baina da entzulei esateko. Ezin du. Egia da. Ez, guzintzoak eta guk ezin dugu parte hartu. Osondo. Baina hala ere, esaidazu, nola egin beharko nuke ahalko banu. Asteko esango dugu ze 3 liburu diren. Bai. Kepa Iribarren 72 ordu. Hori da. Arrate Egainaren Itzalen distira. Eta Aritz Larragetaren Anakopek eta Matrioskien kondaira. 3 liburuko sorta zozkatuko dugu. 3 liburuak irabazle bakarrarentzat izango dira. 72 ordu gainera sinatuta daukago. Beraz, zuen etxetara sinatuta iritsiko da. Idazleak sinatuta noski guk ez ditugu sinatu, lasai. Eta 3 liburu horiek, norbaitek jasoko ditu. Behintzat, gure Instagramen jarri dugun galdera ondo erantzuten baduzu, Galderatxo oso erraza jarri dugu, abildua bigarren kafea kontuaren Instagram storietan. Galdera honakoa da. Liburu hauetatik zein dago Getarian girotua? Eta zeinote da Matrioskena? Ez dakit, nik uste Matrioskak errusiarrak direla. Itzalen distira? Itzal asko eta distira asko Getarian. Eta ostantzan datorren marinelak ikusten du, itzala distiran. Eta 72 ordu, ez dakit horietako zein izango den. Baina saiatu eta guk astelenean asmatzaien artean zozketa egingo dugu. Bide batez, gure parte meteorologikoa irauli behar dugu. Azken orduko informazioa. Gorka Santesteban ez dago Hernanin, Legazpin dago. Ondorioz, kostati datorrek aitza. Beraz, adarra bustita, Ernio esango nuke dagoeneko ere bai. Akaso txindoki oraindi busti gabe? Jon Liz, mesedez, idatzi ea zu zauden tokian zaudela, euria baduzun.
Ardo beltzak ez dizu esinatu? Ba ez. Ez duelako sinatzeko aukerarik izan, Aizue, adi, lapurreten inguruan hitz egin behar dizuegu. Liburuak lapurtuko izkegute. Ez, ondo gorde. Bueno, artelanak dira, Baina uste dut ez dizutu dela lapurtuko. Zeratea ondo itxiko du. Bale, itxi. Bai, eta ez dauka horrelako aurpegia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Albiste honak historiaren zaleentzat. Agertu da Bakoren eskultura. Ai, ama. Bako jainko erromatarraren eskulturaren burua, Gasteiz inguruan zegoen aztarnategi baten zati zen, eta 1976an aurkitu zuten. Hala ere, Bakoren pieza, etzen Arabako erakundek kudatzen duten aztarnaren katalogoan sartu. Beraz, desagertuta egonda, azken 56 urte hauetan. Desagertuta. Baina bapatean volatilizatuta. Bai. Pum. Atzo ordea, Arabako Arkeologia Museora eraman zuten. Bai? Bai. Izan ere, Jon Buesak entregatu du. Besteak beste, Arabako batzar nagusietan Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramaile izandakoak. Beraz, ez da hain desagertuta. Ustez, Buesak gordeta eduki du urte hauetan guztietan. Gordeta? Bai. Sir Ian Flemingek idatzitako historia bat izan ziteken, baina ez. Egia berdaderoa da. Askotan, bizitza fikzioa baino asko surrealistagoa delako. Horregatik, gaur arte lapurreten munduan murgilduko gara. Az gaitezen adibidez, 1989an. Urte berrion, Oiana! Urte berrion, Iñigo! Urte berrion! 1989ko abenduaren 31 urtezar gau berezia izan zen. Bueno, guztiak izaten dira eza. Urteko azken egunak badu horrelako magia edo xarma, nostalgia eta itxaropena hasten direlako agian. Baina 1989koa desberdina izan zen. 1000 urte aldaketa zekarren, eta horrekin beldur asko. Dena informatizatuta zegoen eta psikosi kolektibo bat sortu zen urtarriaren bateko 0000etan gertatuko zenari buruz. Bazirudien makinak zoratu egingo zirela, eta bi zeroak apokalipsiaren etorrera bezala interpretatuko zutela. Leku guztietan aipatzen zen 2000 efektua. Askok espero zuten adibidez igogailuak erotuta gora eta bera ibiltzen. Beste askok planetako argi guztiak itzaliko zirela uste zuten. Iluntasuna nagusituko zela. Azkenean, iragarpenek huts egin zuten. Kaosaz, ezer gutxi jakin genuen. Baina parranda giro, paranoia, musika eta su artifizialak kombinazio perfektua izan ziren magia truko bat egiteko. Gau hartan, Ingalaterra osoa dantzan zebilen, pertsona bat izan ezik. Gauerdian, lapur bat Oxfordeko Ashmolean museoan inguruko andamiotara igo zen.
Izan ere, museoko liburutegia berritzen ari ziren, handitu egin nahi zuten, eta Aldamioek teilatura erraz iristeko aukera ematen zuen. Hindley Smith galeriaren sabaian, artelanak egoten diren galerian hain zuzen, argizuloak daude. Lapurrak haietako bat zapaldu zuen, eta ke pompa txiki bat bota zuen espazioan, sokazko eskaira batetik jaitsi baino lehen. Bengala bat eraman zuen gainera, horrela pixkat dramatikoago egiteko dena. Ke bombaren ideia benetan txalotzeko izan zen. Lapurrak bazekielako alarmak piztuko zituztela eta museoak segurtasun kamerak zituela. Horregatik, ke hori erabili zuen, txanda hartako zaindariak nahasteko eta bere argazki argia ateratzea zailtzeko. Lapurrak poltsa txiki bat zeukan. Bertan, bisturi bat, zinta itxaskorra, eskularruak eta haize maile txiki bat, keari putz egiteko. Gauerdiko segurtasun zaindariek alarmak entzun zituztenean, kamerak aztertu zituzten. Eta kea ikusi zutenean, galerian sua zegoela pentsatu zuten. Berriro, txalotzeko modukoa. Segurtasunekoak ez ziren galeriara sartu, sutan zegoela pentsatu baitzuten, eta berehala poliziari eta suhiltzaileei deitu zieten. Gaueko ordu batak eta 43 minututan iritsi zirenean ez zuten kerik aurkitu galerian. Soilik keponparen hondarrak eta espazio huts bat paretan. Lapurrak bisturia erabili zuen Paul Cézanne margolari frantziarraren Auvers-sur-Oise margolana bere markotik ateratzeko. Eta gero marko hautsi zuen zoruaren kontra. Berriro eskairetatik igo eta Aldamietatik jaitsi eta jendetzaren artean desagertzeko. Guztira, 10 minutu baino gutxiago behar izan zituen. Beraz, lapurra mozkorra zegoen polizia iritsi baino askoz lehenago. Benetan? Bai, ospatzen ari zen, eta polizia oraindik komisaldegian. Baina polizia ospatzen ari zen bitartean, polizia lanean hasi zen. Eta bere ala ondorio ezatu zuten, lapurrak ziurrenik erosle bat edukiko zuela, zai. Kolekzionista edo bildumagile bat. Ze, bai, lapurra galeriara sartzea sartu zen. Sartzea lortu zuen. Beraz, zergatik hartu zuen kuadro bakarra. Polizia azkarra zen hori, Pentsatu zuten agian Frantziara eramango zutela artelana. Han omen dago Cézannen bildumagile ospetsu bat, eta agian berak bazituen kolekzio hortako kuadro guztiak hau izan ezik, museoan zegoen hau izan ezik. Horregatik, aduanetako eta imigrazioko langilei deitu zieten, itxasportuetan eta aireportuetan adi egon zitezen. Urtarrilean, West Midlandseko pub batean margolana ikusi zutela zioen ohar bat jaso zuten. Taberna batean Paul Cézannen margolana. Ki guapo. Polizia berehala joan zen, baina ara iritsi bezain laster konturatu ziren kopia bat zela. Eta agertu zen? Ordutik berririk ez. Margolana ez du inork inoiz berriro ikusi. Eta ez da inoizaren edo lapurraren arrastorik aurkitu. FBI-aren arabera, orain, $10 milioi baino gehiagoko balioa izango luke. Beraz, zuen lagun dirudunen etxera joaten bazarete begiratu ondo, ea paretetan Cézannen maixulan atopatzen duzu. Ez azkatu horrelako lagun. Nik ere ez. Ez da beharrik ere, baina tira. A dedication to last throughout the years. So bring your good times and your laughter. Baina lapurra hau zen, nola dituko diogu, kutixi lapurra edo, lapur delikatesena, ze esan bezala margolan bakarra lapurtu zuen, beste batzuk, askoz lapurreta handiagoak egiten dituzte. Bai. Martxoaren 18ko goizaldean, ibilgailu bat Bostongo Gardner Museoaren alboko sarreratik gertu geratu zen.
polizia uniformea zeramaten bi gizonek museoko txirrina jo zuten eta sartzen usteko eskatu zuten, barruan zerbait gertatzen ari zela esanez. Han txanda hartako guardiak protokolo hautsi zuen eta langileen sarreratik pasatzen utzi zien poliziei. Ofizial faltsuek ala eskatuta, alde egin zuen segurtasuneko langileak zaintza maitik. Eta bera eta segurtasuneko beste guardia bat museoko sotoan lotu eta eskuburdinak jarrita han utzi zituzten. Lapurrak Garnerren artelanetako 13rekin alde egin zuten 81 minutu geroago. Museoa mugimendu detektagailu zornituta zegoen, eta beraz, lapurren mugimenduak erregistratu zituzten. Orain badakigu zein izan ziren beraien pausuak, nondik nora ibili zenen. Lehenengo Dutch Roomera. Hori da. Galeria hartara Holandako artelanik garrantzitsuetan han baitzeuden. Rembrandten Ekaitza Galileako itsasoan eta gizona eta emakumea beltzez jantzita margolanak lapurtu zituzten. Gero Johannes Vermeeren kontzertua artelana. Ondoren Flinken paisaia obiliskoarekin. Bidetik Txinako gu pitxerra hartu zuten. Eta Rembrandtek kutxa baten saietxean grabatutako autorretratu txiki bat ere, boltsan sartu zuten. Wow. Gero, Galeria Laburra izeneko aretora joan ziren, hau Holandako aretoaren solairu berean dago. Eta bertatik Degasen 5 marrazki eta brontzezko arrano baten erremate bat lapurtu zituzten. Hori gutxi balitz, Maneten Xetoktoni hartu zuten areto urdinatik. Lapurrak goizeko 3:00 gutxietan abiatu ziren. Artelanekin autora 2 bidaia egin ondoren, lasai, etxean bezala. Zaindariak eskuburdina jarrita egon ziren, polizia goizeko 8 eta 4 iritsi zen arte. Gardner Museoko obrak berreskuratzea lehentasuna da oraindik. Museoa, FBI eta Amerikako Estatu Batuetako fiskalaren bulegoak lan horretan dihardute. Museoak $10 milioi saria eskaintzen du lapurtutako lanak modu seguruan itzultzen dizkionari. Kontuan izan da lapurtu zituzen artelan guztien prezioa batuta osotara $500 milioi lapurtu zituzela, ez dakit, nik dut uste 10 milioiengatik norbaitek itzuliko dituenik. Bai. Pixkatzaia, Bai. Noski, zure eskutara helduko balira, bazuk zintzu eman, 10 milioi trukean bizitzarekin jarraitu, diru hori banatuz, 10 milioi eurorekin nik ez da egiten da bizitzan. Bizitza okertu, baina ondo banatu eta izu aurrera, baina hori itzultzeko moduan denak ez du gure ikuspegi izango buruan. Bueno, aizu, artelan hauek dituenak bigarren kafean zuten badu, jakitezala lapurtutako artelanei buruzko informazioa balin badu Anthony Amore segurtasun zuzendariarekin jartzeko harremanetan. Reward abildua gardnermuseum.org elbidera email bat bidaltzeko esanez, Aizak? Ni badakitzeu zen. Mentxe zerek. Torrei bila. Esaten dutenez, konfidentzialtasuna bermatuta dago. Nien itzake asko fidatuko, baina tira. Bitartean, museoan, markoek utxik jarraitzen dute. Bai, ara joaten balin bazara ikusiko duzu, adibidez Dutch Room edo gela holandarra, hainbat margolanekin eta tartean utxuneak markoak anutzi zituztelako. Hori kurioso irutu zait. Oso politia gainera. Baina arte lapurretak aipatzen baditugu, ezin dugu soilik margolenetaz hitz egin. Badago beste misterio handi bat. Non dago Davidov Morini Stradivarius biolina? Hamarkada askotan zehar, Erika Morini biolin jotzaile ospetsuak mundu osoko musikazaleak hunkitu zituen. Eskuartean zuen musikaren munduko jabetza preziatuenetako bat. Stradivarius biolin bat. Gaur egun $3 milioi baino gehiago balio duena. Bueno, norbaitek aurkitu ahal izango balu bintzat. Erika Morini hil baino egun batzuk lehenago,
biolina lapurtu zioten New Yorkeko 5. etorbideko bere apartamentutik. Musika tresna hura armairu batean gordetzen zuen, eta bertan zituen beste hainbeste gauza baliotsu, gutun batzuk, artelanak, lepokoak. Armairu hori irikitzeko, sarraiako giltza nagusia beharko luke norbaitek, ez dakigu nola, baina lortu zuen. Davido Stradivariusa, 1727an Antonio Stradivari Italiako artisau maisuak sortutako biolina da. 1924an erosi zuen Moriniren aitak alabarentzat, Parisen. $10.000 ordaindu zituen. Gogoratu, gaur egungo balioa, $3 milioi gorakoa dela uste dute adituek. Erika Morini, 1904an jaiotako biolinista austriar judutarra izan zen. Eta oso goiz erakutsi zuen talentu miresgarria zuela. 1921an Estatu Batuetan zehar birak egiten hasi zen, eta 17 urterekin Chicagoko orkestra jolen debutatu egin zuen. 1924tik aurrera Davido Stradivariusarekin jo zuen munduko antzoki garrantzitsuenetan. Eta 1985an, ospitalean egon ostean, etxera itzuli zen, bere azken egunak igarotzeko. Dagoeneko, biolina ez zegoenan, esan bezala, lapurtu egin baitziotelako 85ko udazkenean. Baina badakizu ezer, hori jakin gabe hiltzen Morini. Inorretzen ausartu esatera, armairu hori irikitzen baduzu, hor ez da egongo, Davido Morini Stradivariusa. Eta gaur egunera arte, ez du inoiz inork topatu. Eskerrik asko goiuriz izan, dia? Bai, ze politia ez da. Aurkitzen badituzu margolanak deitu niri, Ikusiko de... Zer egiten dugu norrekin? Guri duela gutxi bizilagun batek kontatu genien hau entzulei, instrumentu mordua ekarri zigun. Bai, hemen badago bat. Batzuk dagoeneko Juan Mari Beltranek ikusi ditu, dultzainak, oso dultzaina honak zirelako, besteren bat, erakutsi barko du bere sortzaileari, ze pandero hori Agirre artisauak egindakoa da, eta bera jakingo du noiz eta nola egindakoa den, normalean oroitu egiten dira, ez, materiala eta nola, eta biolin zar bat ekarri ziguten, oraindik Xabi Zeberio pasatzekoa da hemendik, biolin hori ikustera. Baina ziurtatu dugu dagoeneko. Ez da Davido Morini Stradivariusa. Nik esperantza nukan. Ez da. Erika Morini ondiarekin egingo dugu aurrera, kantu hau entzuten utziko zaituztegu, biolin kontzertuin minor, la menorrean biolin kontzertua, bigarren kafearen azken txampan murgildu bitartean.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zagutzen duzu hau txau? Irudimenaren proiektzioa naizela dirudi, baina zurekin nago mundu ez ezagun hontan. Izan daiteke... Esango dut? Bai, no, zu? Deine da. Bai! Hola! Baina, bueno. Bai, hainbat kantu argitaratu ditu azken hilabete hauetan, 2020an azken agurra maxi singleadoa aurkeztu zuen, azken agurra, Buelbes eta Bidean aurrera kantuekin, beste single pare bat, ametsetan aske eta udarako ametsak, eta joan den urtean ezkutuko hitzak single hau kaleratu zuen. Nortasun handiko hautsa, esango nuke 19 urte betetzeko oraindik, unibertsitateko lehenengo kurtsuan da, eta Laster bigarren kafean izango da. Oraindik ez dugu adostu zen egunetan, baina gure laborategiko pianoa probatu, eta piano hortan entzungo dugu, gozo eta leun kantuan Deine dagoeneko, kutxa kultura egoitzetan da bilena, katapulta turreko hainbat kontzertu ere badituena, eta datozen hilabeteetan ere kantu gehiago argitaratzeko moduan izango den honek. Deineren errealitate galdua kantonen azken akordekin, bagoaz aurrera 4:04 segundu barru, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Volver a empezar de nuevo, aunque el viento sople de cara. Lehen entzule batek esan digu, hortzakotzik jut hemen. Gaur iaia, ostirala izateko bidean omentzen Jon Liz eta konturatu da ostirala ez, osteguna zela eta pena ez gizajoa. Baina Jon Liz, osteguna izateak badu zerbait ona.
astea ez da bukatzen, oraindik bihar akaso goiz eki behar duzu, astebururako oraindik azken txampatxo hori falta da, baina osteguna izateak badu zerbait ona, da, Oiana Maritorena genbek badakarrela arte eszenikoen agenda, asteburu ja gertu dagoen hori antola dezazuen, eta askotan antolak eta hortan estresa ere sortzen zaigu. Por el brillo no la dada, porque caer es tan fácil. Volver a empezar de nuevo, reanimar los jardines, sentir... Eta bihar bertan, hainbat txokotan, azteko, Amore eta Etxanoko Zornotza aretoan, Axut konpainiak badu amua, Oiana. Hoxe, amua ikusteko aukera izango dugu, Fuxanaiekin eta Maite Larbururekin, bihar, ostirala, esan bezala, 8:00. Erresuma lana Arriaga Antzokiak ekoiztu duen lana da, aktore asko holtza gainean dituena, eta Donostian izango dira ostiralean, Victoria Eugenia Antzokian, atxaleko 7:30 euskaraz ikusteko aukera izango dugu. Tempus Fugit, hemen izan genuen Jonander Alonso orain dela denbora desiente, lan honi buruz hitz egiten, eta Bilboko La Fundizionen izango da bera 7:00 lan honekin. Ez da gogoratzen duzuen burmuina baten, irudi batekin, nola zeukatela estenografia egina edo, burmuina eta ies egiteko aukerari gabeko pentsamendua. Hor bazeukan hausnarketa oso sakon bat pentsamenduen inguruan eta eta beraz hortxe egongo da lan hau ikusgai. Arma, atzo Idoia hemen izan omen zen, ezta? Tolosako topiken izango duzue ikusgai, atxaleko 8:00, zuek esan barko duzu orduan zerbait gehiago? Ez zenun entzun elkarrizketa? Lanean nintzen momentu horretan, bertan, eta egia da bai YouTube eta hori baditugu, baina ezin izan dut. Barkatu entzuleok, tartetxo bat emai guzue. Bueno, ya está. Arma euren, Katiuska antzerki taldearen 5. lana izango da, dagoeneko aurretik Deban eta Helduainen aurkeztu dute, baina eurentzat nahiko ikoa da Tolosan, taldea Tolosarra izaki topiken aurkeztea, alde ona, baina dagoeneko ibilia baduela, bide pixat egin duela lanak, eta ura onditan murgiltzen dira, Goiuri, arma salmenten eta gerrak non hasten diren gaiari helduta, hor gainera atzo aipatu denez, Kasildako lagunek izan dutela, nahiko egoera ezer oso eta lazgarri bat, Aperri Bai tarren, Ibon Aperri Bairen presentziarekin, eta jarrera oldarkor eta mehatxuzko horietako batekin. Gerra hemen hasten da, eta Euskal Herrian bereziki hasten da, eta eurek horri heldu diote, eta komedia aruntzera eman dute. Bai, eta gauza gehiago aipatuko dituzte, armagintza izango hildo nagusia. Lanaren inguruko... lanaren prekarietatea eta... lanaren etika. Etika hori da, lan munduak sortzen dizkigun zalantzak eta hausnarketak. Zalantzak. Kontatu zigun Idoia Gereinuk, batzutan jendeak barre egiteko estimulua jaso bai, baina frenoa ere buruan izan ez, gai honen inguruan barre egin aldezaket. Giro horretan, eta... politi izango da ostiralean. Baina ostiralean gauza gehiago badira, Andoaingo Bastero Kulturgunean, kutsidazu bide, Isabel! Hoxe, hemen izan genituen, gonbidatu bat baino gehiago izan dugu, atxaleko 7:00 eskiniko dute musikal hau. Titapia. Hau Gasteizko kafe antzokian, edo Hien Eder Euskararen etxean egongo da ikusgai 7:30, eta taulara mikroantzerki lehiaketan saritua izan zen, baina martxoan egin behar zuten emanaldia ezin izan zuten egin, eta beraz orain egingo dute. Eta kokatzeko, hemen kontatzen da, 2 emakumek elkar topo egingo dute terapia baten itxaron gelan, eta bertan daudela gai ezberdinei buruz arituko dira, eta batez ere amatasunaren inguruan hitz egingo dute, eta amatasunaren inguruan baina bere gordintasunari buruz ere hitz egingo dute, zailtasunak, mina, gauza politia, denetarik erazintzo batean. Batzuetan alderdi politia bakarrik ikusten data. Esnatu naiz, Urnietako Sarobe Antzokian, Andoni Mutiloa egongo da, aipatu genuen estrenatu zuela Sexua, eta jarraitzen du aurreko lana ere alde batetik bestera eramaten, aste honetan ere eskola batean izan da gazteekin, eta hemen Urnietara itzuliko da. It Dance konpainiaren The Prom What Rush
eta Lo que no se ve eta Cash, 4 pieza dira. Gasteizko printzipal antzokian izango dira 7 erdietan ikusgai. Bartzelonako Institut Teatreko dantza taldea da eta 18 gaztek osatzen dute lan hau. Beraiek beka bat jasotzen dute 2 urtetarako eta bertan aritzeko aukera dute eta ikuskizun ezberdinak egiten dituzte. Eta hemen egingo dituzte urtean zehar landutako 4 piezatxo hauek. Konpainia 97. urtetik Katherin Alardek zuzentzen du eta bera Nacho Dubatorekin ibili zen Konpainia Nazionalean eta baita Netherlands Dance Theaterren ere. Beraz, hementxe dantza ikuskizuna. Urrengo geltokia. Ostiralean jarraitzen dugu. Bai, ostiraleako mordoa dago, baina lasai. Maiatza eta ekaina da. Iganderako oso gutxi daukat, egun potentea da esan dugu, norbaiten urtebetetze garrantzitsua. Ekainaren bosta, David Bisbalen urtebetetze eguna da esaterako. Bai. Benetan? Bai. Nik enuen beregatik esaten, baina, zorion du barko. Urrengo geltokia. Dantza ikuskizuna, aukeran dantza konpainiarena, eszena kalera jaialdiaren barnean, Bilboko Carmelo plazan izango da, 7etan, eta bizitza bidaia gisa ulertzen dugu, eta maleta metafora bezala erabiliko dute. Honi buruz uste dut lehenago ere aritu izan garela. Beste dantza ikuskizun bat, Out of the Blue. Aretxabaletako Herriko plazan 7etan izango da, La Ruta dantza konpainiarena. Eta beste bat, eta nik uste du dantza maite duen jende askorentzat oso politia izan daitekela, Jungle Book Reimagined. Arriaga antzokian izango da, ostiralean 7 erditan eta larunbatean berriz 7etan. Zergatik esan dut aukera politia dela, bagian olako konpainia bat hemen izateko eta ikusteko aukera asko ez dugulako izaten. Akram Khan koreografo ezagunak sortu du, denok ezagutzen dugun historia hau kontatuko digu, baina beste modu batera. Eta Akram Khan zergatik da hain ezaguna edo nazioartean bere estilo propio bat daukalako. Berak nahasten du katak estiloa eta dantza garaiki da. Eta katak estiloa izango litzateke Indiako dantza tradizionala. Eta hitzak berak esan nahi du hitzegin. Katak da hitzegin. Eta zergatik deitzen zaio horrela badantzatzen dugunean hitz egiten dugulako, hitzez ez, baina bai mugimenduz. Eta oso ohikoa da Indian, historiak eta mugimenduen bidez, oso keinu txikiekin, adieraztea eta horregatik agian oso lan interesgarria izan daiteke, irudiak ere badituzte, eta hortxe proposamen desberdin bat. Baina, larun batak ere badakartza, bereak. Bai, sex berdinak, Aitziber Garmendia eta Telmo egongo dira Bilamonan, gaueko 10etan, beraz hortxe badaukagu afaltzeko aukera aurretik, ez da? Beti hor zalantza izaten dugu ordutegi batzuekin. Tabernaria, instrukzioak botatzeko kaina bat, Aiarako Otu eta Gizartetxean, eguerdian 12etan, eta ordu bata terdietan. Kalefest jaialdia aipatu genuen joan den astean, eta horren barruan, Legea gu gara ikusgai egongo da, Getxoko San Nikolas plazan, gaueko 9etan, eta kasu honetan, 2 polizia iritsiko dira plaza batera, botilloi bat ekiditera, baina horra agertuko da furgoneta bat. Eta ordun ez dute jakingo zer egin furgoneta horrekin, mehatxua den, edo hor umorearekin, baina poliziaren rol hori, eta interesgarria izan daiteke. La Odisea en PVC, hau oso bitxia iruditu zait izena, eta baita, gaia ere uste dut, Bilboko La Fundizionen 7etan, eta gai ezberdinei buruz hitz egingo du, itxurari ze garrantzia ematen diogun gaur egun, eroe moderno horiek bakardadea biziote duten edo ez, plastikoaren garrantzia, plastikoak bere barruan zer daukan, gauza askori buruz, gai ezberdinak, eta hortxe proposamen hori. Eta jaialdi eszena kalera jaialdiaren barruan ere, 2 dantza ikuskizun, 2 pieza motz, Muda, Larrua proiektua, Gasteizko proiektua, Aritz Lopezena, eta Gorpuztu. Joan den astean izan genuen hemen Garazi López de Armentia, Gorpuztuko protagonista bera da, eta gainera Larrua proiektuko Aritz Lopezekin ere dantzan aritua da bera, beraz 2 dantza piezatxo, segurazki oso politiak eta gustagarriak ikusteko. Ze oianak ekarri du Mathieu de Longchamp eta ze ona, Bai? Eskuza, zei. Dana ez da esan behar, baino Spotifyko deskubrimiento semanal erabiltzen du.
Baina jende on asko ezagutzen dut horrela. Noski baiet. Ez, oian hau zan audioa. Noski baiet. Gora zu eta Spoltiren deskubrimendu semanala. Zuek ere ezagutu duzu eta gustora bizineten. Bai, zalantzarik gabe. Bueno, bai, igandera joko dugu, bestela hemen erotuko garata. Estena jaialdia hasiko da Errenderin, horeretan, beraien programazioan sar zaitezkete, eta igandean izango da lehen emanaldia, eta horrez gain, 10ean, 11ean eta 12ean ere emanaldi ezberdinak izango dira. Ez emanaldia bakarrik, badago ikusmenaren masaia izeneko zerbait hor masaje moduko bat egongo da, baina antzerkia, bueno, ez dakit hori jartzen du. Ni jungo nintzake probatzea behintzat. Lehen goiurik esan du hor gustora ibidea gaur goizean, olako zerbait ere, ederki. Eta Errenderiko leku ezberdinetan izango dira Mikel Azulo, Niesenen eta leku honan. Eta horren barruan igandean zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan, eskainiko dute leku hona fabrikan 7 metro kuadrokako lagunek. Hemen izan zirenean Iraia Eliasek eta aipatu ziguten, eta kokatzeko da egongela bat, eta 3 lagun. Eta elkarri galdetzen diote, gu familia bat ote gara? Familia bat zer da? Familiaren inguruan dauden kontraesanak, humorea, bueno, hortxe metro kuadrokaren azken proposamena. Cuando bailamos acostados, tenemos todo, si abres los ojos, tenemos todo, amor mío, tenemos todo, si abres los ojos, tenemos todo, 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 todo. Pa pa irara, pam para, para pa irara, pam para. El mundo está lleno de cosas que sobran. Si menos es más, pues duerme en paz. Arratsaleko 5:27 minutu, naiz irratian zarete, konturatu ez bazarete behintzat, hau bigarren kafea da, eta guk aurrera egin behar dugu, eta aurrera egiteko Oiana Maritorena Genbek gure kafe hutsa tarteko gaurko gonbidatua aurkeztu behar dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I was lying in my bed last night, staring at a ceiling full of stars, when it suddenly hit me. I just have to let you know how I feel. We live together in a photograph of time. Now look into your eyes. Nerea Arriola Urberuaga. Donostia. Aktore eta sortzailea. Txikitatik Zurriola antzerki eskolan aritu da antzerki eskolak jasotzen. Eta garai hartan ospitale batean sekula ez zuela lan egingo esan arren, erizantza ikasketak egin zituen. Baina ez hoiek bakarrik. Antzerkia beti barnean eraman izan du. Eta horrela, Donostiako arte eszenikoen tailerrean osatu zituen Zurriolan hasitako antzerki ikasketak. Harrezkero 2 mundu hauek uztartzen ditu, naiz eta gero eta gehiago ari den antzerki munduan murgiltzen. Horrela Zurriola antzerki eskolan egindako antzezlanez gain, emakume abeslari burusoia, Antigona, Shakespeare osoa alaia, psikiatriko bateko ametsak, taen ere hainbat antzezlanetan parte hartu du. En la luna de Alfredo Sanzol, Morir o no, El perro del hortelano, gainera, Nodek sortutako Conchita Tou pertsonaia ere gorpuztu du. 2018an famatu egintzen Supertxopeko, YouTubeko, Idoia Txoperena pertsonaiarekin. Eta ordura arte hitz egiten ez ziren gai batzuei buruz aritu ziren bertan humorez, euskaraz eta modu natural batean. 3 damatxok sortu zuen lan hau. Webserien mundua ere ondo ezagutzen du.
Euskal Herrian egin diren hainbatetan parte hartu duelako. Gutuberrak, gora behera, belarri bero bai esan, edota Barrexerkaren zertako egitasmoan. Eternal love. And I accept, and I collect upon my body. Hainbat ekitalditan aurkezle ere badabil. Zinegoak jaialdian esate baterako azken 3 urteetan aritu da aurkezle. Eta bakarrizketen munduan sartu denetik, Euskal Herriko txoko ezberdinak zeharkatu ditu. Horrela sortu ditu, beste hainbaten artean, Txor-txor, edota Donostiako azken poltsiko antzerki jaialdian aurkeztutako Carmenen zai. And I know it's our love. Hau guztia antzerki irakaskuntzarekin partekatzen du. Antzerki eskolak ematen baititu, Binai edota Zurriola antzerki eskolan. Gaurkoan bere ibilbideari errepasotxo bat egingo diogu elkarrekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Nere Arriola Urberuaga. Kaixo. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Ze polita. Hemen lan polita oianak egiten du, nik galdetu behar dizut galdera inozo xamar bat, baina beti ematen ditut azalpenak bigarren kafe izan du saionek, kafe hutsa, arte eszenikotako jendea protagonista zaren tarte hau, eta gu galdetzen dizuegu kafe zaleak zareten bai ala ez? Bai, gainera kafe hutsa, azukrari gabe, hutsa. Oso kafe zale. Dumba, bai. badaukagu tarte honen gonbidatu horrela, perfektua, tamainean kafe hutsa, azuker gabea. Oiana amaitu da, Leia. Bai, Galdu egin ez da. dugu. Bai. Aurten baina aldearekin, ez da? Nola aldea? Ez dakit inor izan ote den, kafe zalea aztena. Bai! Nere hau azaldu egin dizu, bestela Bai, gakuta zara. bai, Bigarren kafe izan du saio honek, batzuk oso kafezaleak ere bagarelako, baina programaren martxan iritsi ziren saio ontara bakain kafezaleak ez zirenak, tartean, hemen alboan ditudan bi hauek. Onartu zuen. Eta bat ere kafezaleak ez diren hauekin, bigarren kafe izeneko saioa egiten dugu. Eta, entrevistanek hartzen du traza bat edo beste, baldin eta gonbidatua kafezalea den ala ez. Oraintxe, badaukazu, zure alde egongo den bat, eta zure kontra egongo diren bi. Bale. Akaso urrengoan erantzuna... Bai, pentsatuko dut gainea oso zuzena izan naiz. Kafea bai, hutsa. Bai. Baina, infusioak erartzen ditut. Obeto, horrela, obeto. Anthony and the Johnson zen kantu tzarra hau ez dizu Spotify deskubritu, oian, Hau ezagutzen nuen, It's full of love, ze kantu ona. Justu, asteburuan egon nintzen aspaldiko partez, Anthony and the Johnson pilo bat entzuten, bai. Eta, tegratian ez dakit aspaldi jarriote dugun. Ni ere. Bai? Bai. Gaina jarri dezutenean esan detaia, ma. Egon nahi zentzuten, serio, nasteburuan bere musika. Bai. Hau ez da kafearena konpentsatzeko. Ez, baina benetan esaten dut. Nire Spotify erakutsiko azalduko zan. Bai. Ui. Ze kasual, ze alineazio... Nik ez dut entzun. Egun hauetan Anthony and the Johnson. Ez da zerrezatzen, lasai. Baina ez da kasualitate izaten, beti izaten da. Horrelakoak gertatzen direnean... Alineazio astraloa da. Bai, gero batean bihar ikusiko dugu albisteren bat, moztakit. Baina ona izan da, kontzertua. Albisteak zak... Izu albiste esan dut, ez berri txarrik esan? Ja, baina oizter da, askotan albistegia jarri eta dana txarra. Bueno, baina ez gea jongorrea, ez da? Entrevistarekin hasiko gara. Eta gainera hasieratik hasi nahiko nuke. Vale. Aipatu du Zurriola antzerki eskolan, 8 urtetatik, uste dut, okero espanago, nolakoa izan da hor egin duzun guztia, gainera txikitatik, baina oraindik ere jarraitzen duzu amateur taldean. Bai. Izan da prozesu bat, zoragarria, gaina orain heldu bezala ikusteko aukera daukadala, wow! Eske pentsatzen jartzen zehar, hasten zehar pentsatzen, eta 8 urtekin egin genuen mimo. Egin genuen mimo, gero egin genuen klaunarekin obrak, gero gorputza espresioa, dantza, gero sorkuntza, hau da, guk idatzi genuen obra, eta gero jasi gen obrak egiten, hau da, ikaskuntza prozesua,
oso luzea izateaz aparte zoragarria da, zeren gauza desberdinak ikutzen dituzu eta gorputza lantzen dezu, ahotsa lantzen dezu, espresioa lantzen dezu, espazioaren mugimendua lantzen dezu, eta hori dena nik ikasiet jolasarekin. Eta, klaro, gero helduaroan konturatzen zeranean, adibidez, holtza baten gainean zaudenean eta ari zeranean, antzerki egite, monologo bat berdin dit, espazioa manejatzen, kasi intrinsekoki, oso barneratua daukagun zerbait, eta hori eman dit txikitatik antzerki egiteak, bai? Baina hori konturatzen zera ondia zeanean, bai. Adibidez orain, zu klauneko eskolak ematen ari zara, eta zuk ere klauna jaso duzu, zer ematen dizu klaunak? Klauna da zerbait zoragarria da, askea. Da askatasuna da, itzali burua, eta jolastu. Eta hau txikitan erresa da zen txikiak klaunak dira. Orokorrean. Baina helduaroan ja sartzen geranean epoka batean on autoepaiketa oso handia dago, hasten geranean esaten egin behar dugun hau ondo egin behar dugu eta ez geran gure burua moztuta guzti autozensuratu egiten dugunean jartzen dezu sudur bat eta ulertzen dezunean klaunak zer suposatzen duen, askea zera. Momentu horietan askea zera. Eta gainera, Joserrak beti esaten digu, klauna inozentea dela. Ez dela gaiztoa, ez? Baina inozentzia hori, bihurria bai, hori bai. Baina inozoa da, orduan, inozentzia horrek permititzen dio, jolasten egotea. Sartzen da dozin lekutan, hori da problema ere. Baina da gillo burua itzali eta sentitu momentuan gertatzen den hori. Nire ustez, antzerkiak ere ematen dit, klaunik gabeko antzerkiak, baina niretza da hori, sudurra jarri edo eta klauna lantzen ari geranean, itzali burua eta sentitu. Jasta. Eta bakizu gaur ongo naste borraste guztia guntzako ze ondo datorkigun deskonektatza gure burua sikiera 10 minutuz. Bai, leo du, bai. Askotan zezaia den, ez? Botoi hori itzaltzia. Bai. Kaso sudurra jarrita, itzal dezakegu. Ulertzen dagunean gutxienez, zen iritsi bar da horrera ere, bai, zoragarria da. Nik irakurri dizut, lekuren batean, draman erosoago sentitzen zarela. Izan daiteke, edo eroso? Eroso, igual oso zaila da, ez dakit, baina errexagoa da. Humorea baino errexagoa da drama. Nere iritzian, drama zaila da, Baina ez dakit, nik ez dut txakurrik eduki, baina norbeti txakurra hiltzen balin bazaio konektatzen dut emozio horrekin. Ezta? Baina txiste bat igual niri ez dikeraz egiten. Orduan, draman, beste kodigo batzuk daude, beste gauza batzuk daude, eta agia da, nik pieza dramatiko bat egiten dedanean, seguruago nijoa, humorezko pieza bat egite detenean baino. Igual hori da. Ulertuta, komplejoa dela dena, zaila dela dena, eta azken batean holtzan gainean ari geranean egia esan behar degula, eta hori dela zailena iristea egi hortara. Baina bai, igual drama... bai, igual... Bildur gutxiago horekin baino, bai, seguruago nijoa. Bai. Noski, pertsonaia balin badokat, ez balin badokat nijoa kagatua beti bezala, baina, ez dakit, publikoarekin errexago konektatzeko aukerak daudela iruditzen zait dramarekin, humorearekin baino. A ber, oso komien artean esaten dut, baina. Zuk sortzen duzunean, humorea erabiltzen duzu askotan, humoreri lehen gainera inigok ere zerbait aipatu du, armaren emanaldia aipatu duzunean, esan duzu, gai batzuei buruz, humorea edo gai batzuetan humorea ere sartu daiteke ez, zuk nola sartzen duzu humorea gai batzuetan, nola sortzen duzu? Nere kasuan, nere monologo personalak, nere mierdetatik. Hola, esango dute, nere desgraziatik edo frustratzen hauten gauza hoietatik, azken batean da beste ikuspuntu bat emateko niretzat askozatz osasuntxuagoa dena, eta aldi berean ere humoreak dauka abantaila bat, dramak ez daukana da aldirela gauza batzuk esan politikoki igual zuzenak ez direnak, edo zaiak direnak, edo gai batzuk konplexuagoak direnak, eta humorea erabiltzen bali madegu
erreixago sartzeko aukera dago. Bai. Hau da, zuk posible dezu egin adibidez generoaren aldarrikapen bat, diskurso batetik eta jendeak egingo izu, baina adibidez esplikatzen balen baduzu pixa. Hori galdetu behar nizu. Esplikatzen balen baduzu pixa, pues genero zapalkuntza jartzen duzu mailaren gainean, eta, bueno, pues aldi berean ere kontatzen duzu existitzen denen errealitate bat, gorputz zehaz batzuei eragiten dien errealitate bat, eta generoarekin harreman oso zuzena duena, baita ere. Orduan, bueno, pues dauden moduak eta moduak esateko. Zure lehen bakarrizketa uste dut, pixaren iraultza izan zen? Bai. Eta pixa behin baino gehiagotan erabili izan duzu. Bai, demora guztian, bai. Osea, oraindikan ez dut kendu nere gaitegitik gaia, zeren iruditzen zait, naiz eta eguneroko gai bat izan, oraindikan leku guztietara iritsi behar dela. Ordu, nik asko insistitzen dut horrekin. Bai, gainezki, iruditzen dut oso modu divertidoa, zen denok egiten dugu pixa. Zerbait, esatezuna, denok egiten dugu pixa, ugaztun guztiok egiten dugu pixa, baina ez da gizakiaren kontu bat bakarrik. Orduan, bueno, pues, behar fisiologiko batek ze konnotazio zera egin daukan gure egunerokoan, bueno, pues oso interesgarria da ikustea, eta, bueno, pues noskin nire esperientzia propiotik, nik ere nire egoera propioa ditut, hau da, nik bat 50 neurtzen dut. Osa, esan nahi dut, nire altura bera ere, egoera bera pues, komikoagoa bihurtarazten du, bai? Baina, bueno, horrek ez du kentzen erdigunean dagoen arazoa. Nik txikitan, gelan negoen eta beti pixagura neukan. Asko. Ez oiko, baina normal, asko. Eta oso momentu txarrak basatzen dituen, ze irakasleak, ez zigun uzten, ez? Geratik irteten komunera joateko. Eta orduan, nik goizero pentsatzen nuen, oxiala gaur pixagurerik ez, ze haze bronka bestela, eta gero, ikusten dituen telesaiak eta pelikulak, eta gero pentsatzen nuen, bi ordu terdiko pelikula bat ikusi dut, eta inor ez da komunera, joan, pelikulan, ez nire ingurukoak ikusten, daude hemen, da, ez dakit, 10 laguneko kuadria bat da, pelikula honen, protagonistak, eta ez da, uneren batean inork ez du esan, itxaron, komunera joan, eta aterako gara edo, urrengo tren hartuko dut eske komunetik pasa... Eta nik zaten, nola da posible? Ja, ez zaude inon idezea, ez. Nere pixagurea, non ikusten... Bueno, azten bali magera ere horrela pelikulak eta gauza batzuk ere analizatzen gure realitate ere oso gutxitan. Gugera emakume batek ordezkatzen gaitu munduko emakume guztiak, eta bueno, bale, ez. Bueno, hori ere aldatzen ari da poliki, baina, bueno, horrendikan horrere oso fuerte dago, sartuta. Bai. Oraindik potjokina efektuak hor jarraitzen du. Wow, potjokina efektua. Hori askotan aipatu dugu hemen. Joinik ezagit zer da hori, potjokina efektua. Potjokina efektua, potjokiak... bai, klaro, potjokina efektua, bai. Hor dira, pertsonaiek dira, lotxatia, azkarra, ingenieria, margolaria eta emakumea. Hori da. Takoiekin eta ilehoria. Eta ez daukagu, nik ez dakat zer ilehorin aurka, baina oraindikan estereotipatua. Eta gainera soinekoarekin. Bai, eta bere ezaugarri bakarra da emakumea izatea. Beste badute. Bai. Gogorarazi ditu honek, azken egunetan bolo-bolo ibilien meme bat, ez da berri izango, baina Disneyko pertsonaiekin, eta nola protagonistak eta gaiztoak. Protagonisten gerria zen, ere behatz finaren tamainakoa, eta gordofobiaren sustapen hola zehazpiko bat. Zego, Juri? Amaia Arresendek oso erreportaje politia egin zuen saio honetan horren inguruan. Ikusten dut Inigo zuk ere ez duzula aste honetan saioa entzun. Oiana, Inigo biak zigortuta. Barkatu nia estelenean itzuli puxtarriak. Neon, ez da izan bat 1000 kilometrotara, da ginen 16 ordoko bidei bat zuen gana heltzeko aste arratean hemen lanian izateko. Beraz, konbaliatzen dira, zuen puxtarri hori. Oiana jarraitu galderak egiten. Bueno, garbi geratu zait, hau dela... Jon Lizek idatzi du txatean, soinu efektuak, eta gaur gaude bereziki soinu efektuekin... Bai, gaina soinu efektuak modu guztitakoak, Bai. Golde señor izan dago pixkate. Duela 53 minutu idatzi du, baina bai. Baina izu beste bat. Hau etzen ezagutzen? Hau berria da! Oso Disney da hori ere. Bai. Eta orain agertuko ziren emakume loditxusiak.
Naiz eta ni Ursularen fan absolutua naizen. Kontxita estetika horrekin hartu genuen. Hortan oinarritu ginen, berarengan oinarritu ginen sortzeko Kontxita tu. Nolakoa izan zen? Hori nodetik iritsi zitzaizun proposamena? Hori izan zen, Iñaki Zik, idatzi zuen pitonisa baten inguruko antzerki bat. Eta nodekoei eskontatu zien hori burutu naizula eta nik egitea naizula Kontxitaren papera. Eta, prozeso izan zen oso polita behasainera junginean, eta guzti zen Kontxita behasaindarra da, behasainera junginean, atea genitun argazkiak, konturatu ginen, etzula zertarako balio izan. Bai, balio izan zuen, ikusteko nondik ez genuen jun nahi. Eta orduan, estetika nola oso Sirenitaren Ursularen estilokoa zan, nik pelikula ikusi nun behin baino gehiagotan, eta hartu nun, Ursularen esentzia pixkat, esentzia hori. Dela oso drag queena. Nire ustez Ursula da Disneyeko lehenengo drag queena. Bai, eta gainera versio latinoa izan behar du, Bai, zen bikoizketa latinoa, aparte gure generazioak horrekin, hori ikusi zula, espainolaren ikusi dut eta kentzen du mamarratxeo guztia. Orduan, bai, Ursula da, nire bere fan absolutua. Asko gustatzen zait emakume gaizto hori. Bai. Ez dakizu gogoratzen duzuen Iñaki Zik da, behin telefonoz berarekin hitz egin genuen, gaizki antzezlana egin zutela Pabellon 6, eta hori guztia. Guk entzuten dugu gure saioa. Eta aztu zait agendan esatea, Pabellon 6-en irabazle, euskarazko irabazleek Iñaki Zizek eta konpainiak gaizkirekin eta Oiartzungo Oierginan beste taldea, larun batean, igandean, Astigarrako Herriberan izango direla, arratsaleko 7:00 eta Zumaiako taberna batean, Xirimiri tabernan, 8:00 larun batean egingo dute gaizki. Bide batez, astu zaidalako eta esan behar nuelako. Guzti du galderaren bat hortik badagoela? Bai, badaukago hemen galdera bat. Hemen ez gaude non galdera bat. Kaixo, ordoan nire galdera. Zer eraman ahal izan duzu antzerkitik zure bizitzara, ze ikasketa eraman ahal izan duzu? Muxuak. Hau kontatuko dizugu. Datorren asteko gonbidatuari zuk botako diozu galdera. Naiz oso txarra galderak egiten. Izango duzu, lasai. Eta edo zer balio du. Kotxau, apena eta guzti bali. Gaina ditutu galdera txarrak, sosoak. Edo zen galdera onartzen dugu. Bai, badakit, baina... Egontzen garai bat oso gastronomikoak izan zirela galdera. Asistan, ze jaten duzu antzerkira sartu horretik, eta bukatuzun esate... Zer botatzen diozu entxaladari. Eta patata tortilla tipularekin edo gabe, eta horrelako izan ditugu. Bale. Zer ikasketa antzerkitikan ere bizitzara, pilo bat. Bida, antzerkiak balio du, hau inorra animatu nahi balima du antzerkira, antzerkiak balio du komunikazio gaitasunak garatzeko. Hau oso importantea da, batez ere publikoaren aurrean norbanakoan ja nahi sartzen horre, ni hor desastroa naiz. Baina adibidez, unibertsitatera zoazten guztiontzat, egin beharritu zuen aurkezpen guzti hoientzat, ez da egizue edukitzea gaitasun komunikatibo minimo batzuk antzerkiak ematen dituenak, ze ondo datorki zuen, aurkezpenak gutxienez lasaiez, baina lasaitasunaren plantak egiteko. Gutxienez. Neri hori baliagarri egin zitzaidan, eta gero ere horra adibidez nik ikaslei, nerabei duela gutxi estrenatu genuen topaketen barruan nire lehenengo nerabeen obra. Orduan imaginatu nola neon ni. Ni neon... Baina gauza bat esaten nien eta txikiei ere esaten die denbora guztian. Zailtasuna balima dago, arazo bat balima dago, akats bat balima dago, berdin du. Segi aurrera. Eta hori da antzerkiak ere erakusten dizun zerbait. Hau da, aurrera. Naiz eta momentu batzutan hartzen diren orbanaren beldurrak eta guzti horiek, baina da zerbait antzerkian beti esaten duguna. Akats bat balima dago, segi aurrera, zeren gaina ateako da. Bai. Esan duzun lehenengo horrekin igogoratzen dut behin
aspaldi ikusi gabeko ikasle bat topatu nuela unibertsitatean zegon bera, eta esan zian, jo, Jana, ez dakizu orain nola konturatzen naizen zertarako balio izan didan antzerki eskolan egoteak, ze orain unibertsitatean hor nago, eta bueltatu nahi dut, eta egia da bueltatu zen, gero, lanagatik eta utzi behar izan zen, baina gogoratzen dut nola esan zidan berak hori, bai. Eta niri ere pertsonalki adibidez asko lagundu zidan, eta zuk esaten zenuena agian urduri egongo zara, baino itxuran ematen du lasai eta dominatzen ari zaren lagoera edo delako. Bazparez jarri pulso gozea bat, porque por si acaso ez jarri. Baina, bai, eta, pues, baita ere, emate itxura, osea, komunikazio iriki bat, emateko edo itxura hori emateko aukera, bai. Eta baita ere jolasteko. Pues bida, antzerkiak niri balioet, nire kuadriako umetxoak, zen ja nire kuadrian umeak daude. Pues beraiekin jolasteko. Sentitzen dut. Bueno, jatorrak dira. Tarte baterako. Bai, baina jatorrak dira. Horreko noki genuen bazkaria, eta ja oso ondo pasan nola beraiekin zen. Nire guzti biltzen nahi. Kuadrian egunako kainaren 18 eta atzo WhatsAppean lagumatek esan zidan, umearekin etorri behar zuela. Eta umea, nire kuadriako besteak ez da ditezela ofenditu, baino, bada pixka nire favorito. Gaina, bai, hori nik ere badaukat bat, pixkat, baina ez dut esango. Baina denak dira oso, eta gaina edintarte desberdina daude, eta oso interesgarria da ikustea. Gainera batzuk nire interesatzit hitz egiten dut, hasten direnean, Baita nahi ere. Hau, konversazio duki dugu ez dut. Bai, niri hor, eta bazilatu alditu, eta adibidez, hau igual, umeak bazilatzeko bat, bale? Oso txikiak balin badira, eta komunikatzeko gaitasuna balin badaukate, 2 urte baino lehenago ez dira gai egiteko la. Ez que burua da askoza zaundiagoa besoak, baino ez duzu inoiz ikusi jarrita gabonetan eta, gabonetan edo neguan abrigoa eta hola ibiltzen dira. Bueno, pues hori da ez dielako ematen. Orduan, nahi bali gaituzu, bazilatu hori bai, gero gurasoei eman. Aserrearen frustrazioa judea dezaten. Ze ona. Bai. Bale, buruaren gainetik horrela txalo. Ez dira iristen. Bi eskuekin txalo egitea buru gainean. Geratzen dira hola. Bai. Gaixua. Bai. Nik dakizkit asko umeak bazilatzeko, gero guraso batzu bidatzi gate. Arratsaleko 6etan programa gurtzen dugunen, kontatuko izkigu. Aldera batzuk egin marko ditugu. Entrevista honek bigarren kafea behar du dagoeneko. Bueno, nik galdetu nahi nizun, esan daiteke agian zu lehen youtuber euskaldunetako bat izan zinela, Supertxoperekin. Bai. Nola sartu zinen olako abenturan? Ez dakit. Pues bida, asuntoa izan zen, hori baino lehenago EH Bilduk egin zuen posta bidezko botoaren zea bat, eta hor sortu zen Idoia Txoperena izena. Hor sortu zen. Eta handikan gutxira, ateratzenean youtuber bat gorpuzteko zea, irudamatxokok esan duten, ostras, nire hartuko dugu, eaz iruditzen zaion, eta hortaz aparte, Aiora Mujikak, probatxoak esan dut, zergatik ez dugu hartzen, uste eta Aiora izan zala, zergatik ez dugu hartzen Idoia Txoperena, neska hori. Zago, perfecto, ja izena daukagu, nola dituko jogu, Supertxope, ala, jazta. Osea, super bat, pila bat, ala, jazta. Osea, hola, eta, karo, nik enekien asko YouTubeko munduaz, osea, nik YouTube konsumitzen, pues, akiteko lenteja batzuk nola egiten ziran, baina ez neukan YouTuberren munduaren inguruko informaziorik, eta sartu nintzen, bilatu nun, ikusi nun pixkatxo bat nola komunikatzen ziran, orokorrean energia altuarekin, batez ere gazteak, energia altuarekin, eta, bueno, pues, aiora probatxoa hori izan zen, bera zen gure esperta. Berak zekin oso ondo hizkuntza hori, zeuden jokuak challenge eta gauza horiek, horri kasi nun challenge hitza. Eta, bueno, pues, idatzi genuen gidoi bat, bueno, ez nik ez, beraiek idatzi zuten gidoi bat, eta listo, eta nik pues, ikusi nituen YouTuber asko, pues, pixkatxo bat ulertzeko, pixkatxo bat, nola zijoan. Bueno, a ver, broma da, onartzen eta estrategia puntua zela haterrak lortzeko. Esara berriak esan ondoen bezala, haterrik gabeko YouTube. Sekretu bat kontatu behar dizuet. Ez dakizu, ze disgusto hartu nun? Supertxopen azkeneko bideo ikusi nun, zekaro, nik nire enun ezagutzen, eta nik pentsatzen nun, zala... Benetazko pertsona zala. Idoia benetazko pertsona eta youtuberra zan, eta bapatean azkeneko bideoan azaltzen dela,
Bueno, haces disgusto hartu. Ja, jende asko, Jende asko, hombre, hori alde batetik ere niretzat laudorio bada, zeren jendeak sinistuzun, eta testu baten gainean ginean, nik oso hitz gutxi, agur, hori neria da, eta gauza pare bat gehiago, baina orokorrean, gainean pixkatago biatuan egon, zen zaten hon, joinuz kastigarrakoa jarri dezute, orduan, karo, astigarragan ere pixka desberdin hitz egiten dute, ni Donostiarra naiz, orduan... Ba ez, zoragarri. Bai, funtzionatu zuen, argi dago. Eta Euskal Abertzale Fashion Ranking. Bueno, hori bota zan, atea zan, asteazken baten, eta ostegunean Durangoko azoka. Eta hor jo nintzen, nire inozentzia absoluta guztiarekin. Wow. Aizu, hori bizizan behin bakarrik egin daiteke. Alegia, zai izango zizu, etorkizunean Euskal Herrian horrelako zerbait egin eta jendeak sinistea egiazko pertsona badala, eta hori ere bada, laudori, eta bada onartze dagoeneko jendeak ezagutzen du, aktorea. Eta akaso momentu horretan oraindik, batzuk ez, eta hor bat zegoen. Ez, gainera ezin zan ez erresan, oraindikan, ni nintzen, egia da hor berriarako egin genula elkarrizketa bat, nik nire izena ere bota nuen nire benetazkoa, eta ezin genuen esan ezer ez da ere, orduan gehiago zan, lagun talde batek, YouTubeko mundu hori probatu nahian, erabaki genula egitea, egin genuna, jazta. Baina, bai. Oh, I know my coat is black. I've been a threat since I was young. YouTube aipatu dugu eta webseriak ere kontrolatzen dituzu asko. Askotan aritu zara? Orain, bota dezunean... zerrenda, esan dut, bai, egonez batzutan. Bai. Hoietan lana nola izan da, oso desberdina? Oso desberdina, baliabideak eta desberdinak zirelako. Lehenengoa izan daiteke gutuberrak, eta hor izan zen olatz behobidek ikusi nindon taen, eta, horri esker baitare, esan zuen webseri bat egin nahi dugu, eta zurekin lan egin nahi dugu, eta izan zen eretzat esperientzi bat, klaro, de repente, webserie bat orokorrean baliabide ikuspuntutikan xumeagoa da, konparatzen igual beste serie batzuekin. Baina, klaro, hor profesionalak zeuden lanean. Horra maia Lizarralde bezalako pertsonak, olatz behobide bezalako pertsonak, industrian eta, ibilitakoak, eta ni. Orduan, klaro, venga, eta gainera izan zen, gidoia egiterako garainaren eriritzia kontuan hartu zuten, eraportazio batzuk ere egin ditun, nire pertsona jarentzat, baliagarriak izan zitezkenak. Eta, oso Euskaraldian, lehenengo Euskaraldiaren garai horietan grabatu genuen, eta ni hor juten nintzen pinakin, eta enun ezer egin. 11 egun izan ziren, rodaje 11 egun izan ziren. Baina horregatik gogoratzen naiz, oso ondo. Eta izan zen esperientzia bat oso polita. Oso polita, profesionala, ez dakit, beste ritmo batzuk ikasten da asko. Ni ikasi non argiari buruz, gauza piloa daude horratzean, soinua, ezin jartzi zutela mikroa eta ezin zerala bota, depende nola, zeren, orduan soinukoa jartzen da, ez egin hori, ez, antzerkian gertatzen ez direnak. Bai. Claro, orduan, de repente, kontuan hartu behar dituzu gauza pila. Edo, begiratu behar duzu, nik jartzen dizuan puntu horretara, zen, zure begiak altura horretan egongo dira, baina, gauza asko, estena bat errepikatzea, ez egitzen bat aldiz, antzerkian gaudena noituak, bat, eta ja. Orduan, eta ez proiektatzea, antzerkian egongo banintz bezala, hori da nere zailtasunetako bat. Minutu bat arratsaleko 6etarako nere Arriolarekin bigarren kafe bat hartu beharko dugu bai ala baize, gai askutzi ditugu hor, baina kontatu behar dizut agurtu aurretik, beste datu bat, azken asteburuan Anthony and the Johnson entzutearekin lotutakoa. Badakizu 2015an Anthony and the Johnson taldeko abeslariak, Anthony Egartik, jakinarazi zuela, bere genero transizioa gauzatu zuela eta publiko egin zuela, orduztik, ez du Anthony and the Johnson bezala sinatzen, Anokni bezala sinatzen du, eta horregatik azken urte hauetako musika enuen topatzen nik, nintzen gogoratzen genero transizioaren abanekin, baina hori gertatu zenik. Joan den asteazkenean kaleratu zuen maxi single bat entzuten ari ganen kantu honekin. Eta ni enaiz Spotify bidez iritsi, ze Anthony and the Johnsons bilatzen hasi nintzen gogoan ukelako entzuteko, beraz, ez dakit.
Magia gertatu zaigu. Magia, ara, ze polita. Oiana Maritoren agenbe datorren astelenera arte. Bai, astelenera arte. Goiurez izarandia bihar arte. Bihar arte. Eta Zerineri Arriola nahi duzun arte, bigarren Bai, kaferia bai. hartuko dugu. Berandu Noski baino lehen. baietz, eskerrik asko. Aio. Keep calm and bigarren kafea.